Instalatu ezazu mobilean TikTok, zipe asko daude txikitin parian baina. Hain TikToker guztiok. Instalatu ezazu mobilean TikTok, zipe asko daude TikToker guztiok. Grabatzen. Gozari hartzeko esnatako dakau, beti edan ezazu txikitin parian baina. Haien gelditu flipau. Gozari hartzeko esnatako dakau, beti edan ezazu haien gelditu flipau. Grabatzen. PC-an jolasteko bikaina da Fortnite, etxeko lanak baina txikitin parian baina, hain gehiago gustatzen zait. PC-an jolasteko bikaina da Fortnite, etxeko lanak baino gehiago gustatzen zait. Grabatzen. Ezin zaizkigu ahaztu betiko turroiak, baina gu bai garela txikitin parian baina, aizelako bomboiak. Ezin zaizkigu ahaztu betiko turroiak, baina gu bai garela aizelako